Askot beharko dugu, da bertso batzukin kontent, guk zer egiten dugu hemen, esanen du baten batek, hau biziz etorri gara, belarrik goxatzeko prest. Euskaraldia Iruñan dugu, lehendabiziko fasean, gogoa poza irrika eta ilusioa atzean, ez ezagunei laguneita, hurbilekoei solasean, berdin etxean, berdin kalean, lanean edo klasean, segidezagun edo has gaitezen, hitzarekin jolasean. Bi egoera planetako dizkizuegu eta bakoitzak profil bat izan du etako bakoitzean. Lehenengo egoera, kuadrilla bereko bi gazte zarete. Zuk saioa beti egiten duzu euskaraz, eta zukitek oso gutxitan. Euskaraldia dela eta biek daramazue ahultzien txapa. Ostira arratsaldea da eta bajeran elkartu zarete. Iruna bertso nahi duzuen doinu eta neurrian. Garajean elkartu, izanak gara maiz, gaur ere hortzirala, etorriak garaiz. Baina euskaraldia bihurtuko zait gaitz, euskaraz egin nahi dut, baina lotsatzen naiz. Euskaraz egin nahi dut, baina lotsatzen naiz. Lotsatzen oizarela, bota duzu itzela, iker biok dakigu, ez dela horrela, kuadrillan zara guaia, ez zara dela, ta aitortu pereza, utxa baino ez dela, ta aitortu pereza, utxa baino ez dela. Pereza pixkotere, badaukat nik, baina hartu nahiko nioke, oneri tamaina, ta busti nahi dudanez oraintxe ez, baina nola erran dezaket euskara hutsez kaina, nola erran dezaket euskara hutsez kaina. Naizta gurekin pasa, makina bat ordu, kaina ere kaina da, daki ala modu, ta nahiko sinplea da, diotsut seguru, porroari ere porro, esaten diogu, porroari ere porro, esaten diogu. Hori aipatzea ere ez dugu pekatu, dirudinez egina dugu biok tratu,
Porroa porro dela erran duzu altu, ta nola erran dezaket zuk hori liatu, ta nola erran dezaket zuk hori liatu. Alpro jaunekin behar dut barrena lertu, beti kexuka eta beti hemen gertu, liatzeko kontuan naizta ibili estu, aibazer esan duzu ez dizut ulertu, aibazer esan duzu ez dizut ulertu. Ba ulertzen pasatu duzunez denbora, egia erran nabil ni gaurkoan gustora, hitza ateratzen zaita erreskanpora, ohitura mantenduko ote dut gerora, ohitura mantenduko ote dut gerora. Mantentzea gerora da zure aukera, baina oso erreza da nere arabera, ta baita hil asko dauzka entzun zazu zera, ligatzeko teknika ona da